Lester abandonatu zuen, ez da eskatu isilik egoteko. Bera erruagatik dago horrela, Lester. Okertzaude. Alde egiteko esan dizut! Ospa! Mesedez, Julian, kontrola zaitez. Zuk ez dakizu zer den alaba bat galtzeko zorian egotea. Ospa! Julian! Pascal gure semea da! Telebistako programarako hartu naute. Neska, que no te enteras. Zorionak! Bai, nire bizitzako notizirik onena da. Osea, paregabea naiz. Itxaso me mata. Jota zegoen, horregaitik animatu nuen parte hartzera. Saioak esaten duen moduan, paregabea sentiarazteko. Horrek zer esan nahi du. Que te voy a apoyar. Benetan? Utzi bere lekuan, badazko. Zertan zabiltzate? Lapurtu nahian? Keba. Ez zitiat inorren bizioak finantzatzen. Nire dirua nahi diat. Orain. Ze hostia hartatzen, men? Ez errez. Pastilla batzuk hartu. Eta lapureta baten tranzak usten baditugu, seguruak ordainduko dira. Eta gire gurasoak ez dituen ezertaz konturatuko. Ba, zi? Apa. Opa, Tani Ugartek, zuen alabak, salatu egin zaituzte. Zer? Bai, salatu egin gaitu. Egia delako. Pena dejalos, baina azte beterako bakarrik etorri naiz. Paper kontu batzuk konpontzera. Adibidez, hemengo traspasoa. Ezin dizut kontratua berritu. Hemendik aurrera ni arduratuko naiz bogaz. Erabat izorratu gaituzu. Zure erruz kartzelan amaitu dezakegu. Baina... espero dut hobeto pentsatzea eta... atzera egitea, ez da? Imaginatu nahi dut... amona galtzearen minak bultzatuta jokatu zenuela. Gara izabiltza oraindik. Esan ertzainei gaizki zeundela. Amonaren heriotzak min asko egin zizula. Eta nahastuta zeundela. Pastillak hartu zenitula eta... Horutik pasa zitzaizun lehendabiziko gauza esan zenuela pentsatu gabe. Pascal. Apa. Enekian, kanpoan nintzela. Buelta bat ematea jun naun. Kafetxo bat? Bai. Ondo zaude? Ez da normala zu hain isilik egotea? Bai, ondo nago. Gazte hauek. Fatima, zuk esan zenidan telebistan agertzeak ez ziola gure bizitza intimoari eragingo. Eta gosaria da gure momenturik intimoena. Y si no te importa, bera da protagonista, ez ni. Casi galorito, Plano bakar bat ateatzen bai ez te llevo a juicio. Basta, Zure plano guztiak kenduko dituzte. Lehenengo grabazio eguna da eta ez dakiten nor grabatu eta nor ez.
Estoy haciendo rubia. Dena dela, elegantea zigoteak eskatzen bazaitu, tranquil. Photoshop pixka batekin, como nada. Bale, isiluko naiz. Hemen grabatzea onartu bazenuen, orain ez jarri aurpegi hori. Pantailan ateratzea onartu beharko zenuke. Jendeak Fatimaren bizimodua ezagutu nahi du. Bere familia, lagunak. Bera da realitiko protagonista. Bueno, nien naute barratuko txima hauekin. Entzun duzu. Itxaso horraztu arte itxaron beharko duzu. Venga! Segi ba horraztera eta janztera! Putxera noa! Kaixo? Candida. Hau poza. Ez zintuan hain azker espero. Ze moduz menorkan. Oso ondo. Primeran etorri zaizkit egunabek. Pentsatzeko gauzak ordenean jartzeko. Paseo ederrak eman ditut. Bueno, eta hemen ze moduz dena? Baduzu minutu bat? Bai, noski. Ez da gertatzen da? Leo itzuli da. Ah, bai? Eta nolatan? Oporretan? Bai, eta paper kontuak konpontzera ere. Hemengo kontratua, esate baterako. Ja. Itxura denez, eta izkie gauzak ondo joan Kuban eta itzultzea erabaki dute. Eta ez diate kontratua berrituko. Nere izpatani oso desberdinak gara. Paola eta nik berriz antxandiagoa dugu. Ondo gozaltzea gustatzen zaigu. Claro, patata tortilla saltzen baduzu eta jarraian gimnasiora joaten bazara, ezin ariketak egiten hasi. Konturatuko zineten honezkero, gaur ez dugula gimnasiora joateko asmo handirik. Ariketa egingo dugu bai, baina beste mota batekoa. Erosketak egitera joango gara. Kamera dutxan! Hau ez dut onartuko, Oie, komen dira lehiaketarako plan horik importantena. Egun batetik bestera lanik gabe geratu naiz. Eta justo momenturik txerrenean etxea erosi berritan. Ez dakit. Nola aterako naizen zulotik. Eta ez da hori bakarrik. Boaga nire lana baina askoz gehiago da. Nire bizitza da. Lasai abizia. Aurrera egingo duzu, seguru nago. Baia. Elkarrekin zaudete berriro, Etzenidan ezer izan? Leo! Kaixo! Ai, ze sorpresa. Lauzen baketa bizar? Wow! Zenbat tokatute zaigu? No. Leo, asko posten naiz, zu ikusteaz. Eta ni ere bai. Egongo gea, bai? Bai, noski. Agur. Txao. Bueno, Alicia zurekin hitz egin nahi dut. Zuk esango duzu? Gauza bati bueltak aritu naiz gau osoan eta, ez du lorik egin. Hanik ere ez. Ulertzen dut, bat esandakoak min eman izana. Azken finean, ez usten harrapatu zintudan, eta batean lanik gabe geratuko zarela jakiteak, Bai, enuen espero.